Hau da Wounded Estatu Batuetako armadaren eta indiarren aurkako azken batailaren gunea. Duela 125 urte gertatu zen sarraskian, 300 Sioux Lakota baino gehiago hil zituen zalditeriako zazpigarrenak. 2 aste lehenago, Tatanka Jotanka, zezen eseri buruzagin mitiko hil zuen poliziak. Wounded sarrasketik 125 urtera egoera larria bizi du Lakota nazioak, suizidioak, pobrezia, alkoholismoa, Painritxiko erreserban agerian daude. Hizkuntza eta kulturak ere atzera egin dute nabarmen, baina ez dira falta ekimenik hizkuntza bizi berritzeko, horietako interesgarrienetakoa haurreskola hau. Hemen ia galduta dagoen Lakotera berreskuratzen ari dira umeak. Egungo irakasleek ondo gogoratzen dute nola debekatu zieten hizkuntza haurtzaroan. Whenever we speak our language, we hit our hands with the ruler. Darlene Harperak dio haurtzaroan etzekiela ingelesez, baina makilaz jo eta bazterrera bidaltzen zituela irakasleak Lakotera zeinezkero. Negar asko egin nuen, dio. Egun 6.000 hiztun ditu hizkuntzak, baina batez besteko adina 70 urtekoa da. Eskolak arrakasta handia izan du eta asmo ugari dituzte. Bertako eskolan murgiltze eredua prestatu nahi dutela dio Peter Hill eskolako arduradunak. Ume gero ere Lakoteraz segi dezaten. 5 umerekin hasi ziren eta 2 urtean 20 iritsi dira. Gutxi da, baina itxaropenik ez dute galtzen.